A ver qué entzendudan behi usain askerosoa. Zer gertatzen da? Eroi egin atzea. Urberoa bukatu da! Hala, minutua baino gehiago dara mazut dutxan. Ez da gizertan zabitzen hor barruan. Osea, aito, nik ez ditut lau hile ez du bezala. Torein nola aklaratuko dut hilea? Ezin naiz dutxatu ur kongelatuarekin. Gainea Espainiak moratuak ditut eta rojo pasion eramaten da. Ixo! Hainbeste kopla. Bestela tomatei bezala. Ura eta geho sulfo eta hau dago izkitzu. Ibilinez gaur goizean, perretxiko bila, baina ez ziza hori, ez ontxo, ez gibelurdin. Ez dut batera aurkitu. Ze buen horro dagoen zuaitz gurrutxa. Taukabi egote bat super, super sexy. Zuaitz horretara bai egoko nintzatekeela. Seguro pedazoen borra duela. Baina, otzonekin enau berotzen ez da tipo katxarro horrek ere. Aito, oza, otz mogoion egiten du. Eman kaina termostatoari. Ze termo, kafearena? A ber, hola, kalefazioa pizteko? Kalefazioa, hemen ez da holakoik. Oso galestia da. Behin galdetu nion iberdore hori, eta 2000 pesetatik gora balio zuen. Pesetak? Tan hori galdetu zenion Pedro Picapiedrari? Broma da, eh? Tan hori nahi dezu en plan lo egitea? Beira, nik hausek hartzen dut, oean epeltzeko. Osea, aito, ze fuertea. Zer da latex puska hori? Ez esan joaten zaizula en plan 50 sombras de Greyen rollo. Gehi? Hemen ez da geirik. Beira, ikuste aldezu zulo hau. Ba, hemen dizartzen dut... Ez detentzu nahi! Ba, urberoaren potxan nahiz badezu, egurra moztuta zu egin. Zu geldik egon da ostentzea, izerdia bota eta bai ez behotu. Osa, aito, nik egin dudan zu bakarra txitxarron izan zen. Zigarro batekin txoni bati moño erre nioenean. Egurra mozteko. Badaude gauza modernoagoak. Egurra baino. Hori da tainarik eta pixket behotzeko. Osea, aito, jantzi dut daukadan neguko arropa guztia, eta nago superkongelatuta. Kubata baten gelazko kubito bezala. Baina, hori alda zure neguko arropa. Trapuzikin horiek. Nik ekarriko bizut behar den bezalako arropa. Azteko, pan asko galtzapare bat. Franel asko alkandora eta artilezko jartze dar bat. Abarketako galtzerdi potoloak eta botak. Ez bizitzeko. Eta txapela buruan, burutik joaten data beroa. Oain ez dago zuotzik, eh? Daukadana da asako lotxa pinta hauekin. Eskerrak ez aizkidan ikusten eman dizkidasun amona kuleroak. Iritzen zaizkiten plan, sobako taraino. Txini naiz kuadrillako tanga txuloenak dituena? Ba, orain digo txaba zaude. Jan, fundamentuzko zerbait, barunak sakramentuekin. Horrela, kalefazioa baino zerbait hobea izango duzu. Gaz, naturala. Bestela, egurra moztu. Autoak bide bazterrean utzi nau. Bai, baina, bueno, baserri bat ikusten dut hor. Ea laguntzen diaten. Joder, hau psikopata hau. Markatu, enpresak anabil, eh? Bene!